Kaixo, bueno, hemen azalduko dizuet pixkat nola, nola dira nire klaseak, bale? Programazioa egiteko eta ikasegoerak egiteko, daukat kalkulatuta 12 saiotan egin daitekela, bale? Bueno, hori gero pertsonen arabera, esperientzia eta bar, baina bueno, daukatu horrela kalkulatuta. Orduan, bueno, pixkat hemen bideo honetan, azaldu nahi dizuet nola lan egiten dudan, zeuek ikusteko, bueno, pues, ze motatako klaseak eskaintzen ditudan, bale? Orduan, lehenengo klasean egiten dudana da, azaltzea pues, aurkibidea eta lehenengo puntuak, bale? Klaseak ordu betekoak dira, eta beti esaltzen dudan guztia bidaltzen dizuet, bale? Osea, dokumentazio hau bidaltzen dizuet bebai. Orduan, bueno, portadan ipini beharko dugu titulu bat, ze mailara dago zuzenduta, gure izena, nan zenbakia eta eskara zenbakia, bale? Hau deialdian ez dago zehaztuta, baina komenigarria da, bale? Naiz eta guk gero eskegi programazioa web orrialdean, ba, bueno, badaezpada, bai, importantea da datu hauek ipintzea. Vale. Hemen dekogu aurkibidea, bale? Alde batetik daukagu sarrera, testu ingurua, bale? Beti testu ingurua, pues, hasten gara gauza orokorretatik eta gero zehazten ditugu gauza gertuenak, bale? Orduan beti hasten gara udalerria azaltzen, gero eskola eta gero eskolaren pues, proiektuak eta gure klasea, gure taldea. Gero dekogu kompetentziak, bale? Orokorrak dira funtsezko kompetentziak, gero kompetentzia espezifikoak, bale? Eta bai dekogu helburuak. Bale? Badakizuenez, ikasegoeretan, haiek erabiltzen dituzten txantillo horietan, helburu didaktikoak daude. Hauek dira guk sortutakoak, bale? Orduan, hau ipiniko dugu hemen, ikasegoeretan zehaztuko ditugula. Gero daukagu oinarrizko jakintzak, bai dekretutik aterata, metodologia, bale? Metodologia pues, atal pilo ditu, ebaluazioa, aniztasunaren trataera, eskidetza eta beste balore batzuk, hemen agenda 2030ko helburuak zehaztuko ditugu, ondorioak eta bibliografia. Vale? Gogoratu, pues horik maksimo dira 60 horri, baina ez dira kontutan izango portada, aurkibidea eta bibliografia. Vale? Gero marginak, letra tamaina eta hori ez dago zehaztuta. Vale? Azkenengo deialdietan ez dute zehaztu. Vale, pues hasiko ginateke sarrerarekin, eta hemen super garrantzitsua da dekretua zehaztu, bale? Azkenean sarrera oso pertsonala da, gauza desberdinak ipini ditugu, baina fijo dekretua aipatu beharko dugu, bale? Hori, seguru. Hori da nire gomendioa, eta gero ja, pues hemen azaldu aldugu pizka kompetentziak, zer da programazioa, baina nire gomendioa da teoria gutxi ipintzea, bale? Batez ere, pues hori, zeuen ikuspuntua edo nola ikusten duzue bai ikasgaia, bale? Eta pizkat argudiatu sortu duzuena. Kasu honetan, hori zentzalarak bihurtzen, azaldu pizkat ikasegoera horretan landu duzuena, kasu honetan, azaldu dut pizkat hiruleko bakoitzan zer egingo dugun, bale? Ze azkenean ikasegoerak haien artean kohesio bat, lotura bat izan beharko dute, bale? Interesgarria izateko proiektua. Orduan, azkenengo parrafoa gomendatzen dut hori egitea. Porque, como da defentsan azalduko dugun lehengo puntua, haiek ikusteko, pues hori, zeri buruz doa pizkat asuntua, bale? Eta, pues interesa pizteko, bale? Gero daukagu testu ingurua. Hemen pizkat azaltzen dugu udalerria, ez da beharrezkoa ipintzea non kokatuta dagoen, eta ez da komenigarria ipintzea eskolaren izena, bale? Badaezpada. Porque igual tribunalak hor lan egin du edo ezagutzen du, orduan badaezpada, pues ez dugu ipintzen izena. Bai, baina udalerria ipintzen badu jakingo dute eskola den, bai, baina ezin dute zebez esan, bale? Ez dugu ipintzen izena, bale? Orduan, que tranquilo horrekin. Orduan, ipintzen dugu informazio pizka bat, importantena da hemen, osea, nik ematen dizuet material hau, moldatu alduzue, baina ez luzatu, bale? Osea, hau dago prestatuta, ba hori,
ez luzatzeko, ze bestela gero laburtu beharko genuke, eta hori lan galanta da. Orduan, bai, hau moldatu alduzue, baina ez gehitu ez ebez gehiago, bale? Ez bestela eske luzatzen da, eta gero lan gehiago dugu, bale? Eta dago hau kalkulatuta, sartzeko 60 horritan, bale? Gero daukagu eskola, bale? Azaltzen dugu zenbat ikasle dauden, zenbat gela, pizkat nola dago antolatuta eskola, eraikinak, zerbitzuak, bale? Ordutegia, eta gero sartzen gara ikastetxeko hezkuntza proiektuan, bale? Hau, bai, inventatu alduzue, bale? Esan nahi dut, osea, azken finean eskola guztiek gutxi gora bera proiektu berdinak dituzte. Baina egia da, imaginatu que interesatzen zaizu, zaude natura eta gizarte egiten, eta interesatzen zaizu hortua izatea, ipini, bale? Edo zaude euskara eta literatura egiten, ipini irratia dagoela eskolan. Bale, orduan, jolastu pizkat horrekin, bale? Osea, azkenean zer interesatzen zain nire ikasegoeretara begira, ipini hori. Egia da batzuk, niretzat ezinbestekoak direnak, euskararen normalkuntza, eskidetza, agenda 50, baina gero besteak, horrekin ere zeureak egin. Gero ikastetxeko proiektu kurrikularra, hau azken finean da argudiatu guk dakigula zeintzuk dira gure betebeharrak irakasle moduan. Hau da, ez bakarrik programazioa egitea eta ikasegorak eta klasea eman. Baizik eta, kontutan izan dekretua, gero koordinatu behar garela gure artean, gero gure ordutegian bebai dekogu formakuntza eta familiekin elkarrizketak, bale? Eta da pizkat hori, haiek jakiteko guk dakiogula, bale? Orduan, horrekin nahiko. Eta lehenengo klasean amaituko genuke hori, klasea eta aldea, bale? Azalduko dugu ikasleen ezaugarri evolutiboak. Hau, bebai, gure helburua ez da teoria azaltzea, bale? Porque hau ja dakite tribunalak guztiok berdin egingo dute, baizik eta justifikatu programatzen dugunean kontutan izango dugula umeen adina, bale? Importantea da. Dakigunez ez da berdina egotea lehenengo zikloan, orain daude irakurtzen idazten, bigarren zikloan daude energia askorekin eta jokua gustatzen zaie, orain dira gustatzen zaie pertsonaiak eta horrelakoak eta imaginazioa eta hori dago como daude hori deskubritzen eta hori, edo hirugarren zikloan, sartzen gara nera bezaroan, eta lan taldean, talde txikietan aritzen dira nahiko ongi, hori, kontutan izateko hori, bale? Orduan hemen, super murriztuta, eta azkenik, azalduko genuke klasearen ezaugarriak. Zenbat ikasle dauden, eta oso importantea da hemen, bi kasu, aniztasunen trataerako, bi kasu ipintzea. Bale? Nire gomendioa dira, hauek biak dira nahiko errazak, bale? Azkenean gero hau defendatu beharko dugu. Orduan, arreta falta eta hiperaktibotatea duen ikasle bat, bale? Eta etorkina, bale? Kasu hauek nahiko errazak dira, bale? Defendatzeko, bale? Eta argudiatzeko. Eta oso importantea, hemen ez dira egongo aldaketa kurrikularrak edo esanguratsuak. Bale, gero hau aniztasunen tratarako atalean azalduko dugu zehazki. Bale? Eta gero jaurrengo klaseetan, bale, erakutsiko dizuet aurkibidea, pixkan nola daukat antolatuta, izango litzateke konpetentziak, helburuak, oinarrizko jakintzak, gero beste klase batean metodologia, hurrengoan ebaluazioa, aniztasunen trataera eta horrela. Eta gustatzen zait metodologia baino lehen ikasegoerekin hastea, bale? Daukat plantilla bat sortuta, haiek erabiltzen duten txantilloia, eta hori erabiliko dugu 9 ikasegoera sortzeko, bale? Hori, 12 saiotan egin daiteke tranquil, bale? Nire helburua da, zeuek denbora aurreztu, dirua, eta denbora aprobetxatzea. Orduan nik eskaintzen dizuet hori programazioa eta ikasegoerak egitea, 12 saiotan, eta interesatzen bazaizue, ipin alduzue zeuen emaila, edo zeuen, nahi baduzue zeuen emaila, edo mezu bat bidali, eta
eta saldu aldizuet pizka bat gehiago, pues hori, klasei buruz, nire metodologia, vale? Hori da guztia, vale? Zen pizkat aurkezpena zeu jakiteko, pizkat ikusteko nola ematen ditudan klaseak, eta edozein zalantza edo galdera badituzue, pues bidali mezu bat, vale? Venga, eskerrik asko, ondo izan.